Kaixo, bidalketa honetan, teknologia digitalen bilduma berrikusiko da pribatutasunaren aldetik. Horregaitik, bi evidentzia jartzen dira. Batetik, zure teknologia digitalen bilduma eguneratutako esteka, hemen dago esteka hori, eta bestetik, zure teknologia digitalen bilduma egindako aldaketen argudiak eta bideoaren bitartez, hau da bideoa. Vale, zer egin dugu hemen? Bueno, lehenik eta behin, joan gara, zer dan aurkeztu genduena bere sasoian. Ze teknologi digital bilduma ezagutzen dugun. Eta hemen jarri genituen hainbat. Hau berrikusi egin dugu, aztertuta, PDF hau, orientación sobre el uso de herramientas digitales, desde la perspectiva de protección de datos, eta hemen, bueno, hemen hasieran daude, hainbat, gomendio eta advertentzia, eta gero ikaslaren registroak nola egin, bai? Eta gero daude, bueno, teknologia bakoitzerako kolore estatuta, berdea, horia edo gorria, gorriak ezin daiteke eskenak erabili dira, berdeak erabili daitezke eta horiak kontuz erabili behar dira, beti errespetatuz gomendioak eta ikasleen erregistroa. Hori horrela izanik, egin dudan izan da Word bat sortu dut, eta Word honetan zer dago? Bueno, hemengo teknologia hauek aztertu ditut banan-banan, blokez bloke, bale? Hori ikusiko dugu salto batean, arin-arin. Bueno, kompromiso profesionalean zer jarri du? Google Meet, Zoom eta Microsoft Teams. Vale, erabaki dudana da Google Work Office erabili eta ez besteak. Segaitik, berez danak horiak dira, bai? Honek hirurak. Baina ikastetxeak eta Eusko Jaurlaritzak akordio bat dute Googleekin eta Microsoftekin. Horregaitik ulertzen dut, pribatutasuna aztertua izan ondoren lortu dabela akordio hau. Eta horregaitik berdez jarriko ditugu biak, bai Google eta bai Microsoft. Hau da, PDF-ak esaten duen bezala, edukazion administratibo batek baimentzen badu erabili daiteke. Esan nahi dau, kasu honetan Eusko Jaurlaritzak aztertu duela, edo behintzat, ematen duen zerbitzuan adostu duela zerbait honen inguruan, bai? Hori asumituta, bai, gure ikastetxean kasuan Google erabiltzen da, eta ez Microsoft, beraz, hau erabiltzeko apustu egingo dugu Google. Halaber, jakinaraziko ditugu gurasoak ere, Google erramientak erabiliko ditugula adin txikikoen kasuan. Vale. Googleek duen abantaila nagusi bat da, ez dugula programa anitzetan gure pribatutasuna arriskuan jartzen. Beste hainbat Google erramienta ere erabiliko bai dituzte. Bai, claro, Googleek eskaintzen ditu hainbat aplikazio, bai? Eta, nire planteamenta da, bueno, behin batenekin eskondu behar naiz, Googleekin eskontzen naiz, eta orain, pribatutasuna Google ematen diot aplikazio ezberdinetarako. Bai, horregatik, hemen, Google Meet erabiltzea proposatzen dut aurrantzan, beste biak behenetziz. Kolaborazio tresnetan Google Drive, Trello, Padlet, Microsoft Teams, hemen daude koloretan, grisak esan nahi du, hemen jarri dut hasieran berdea, hori eta gorria die PDF-koak, eta grisa estanean agertzen, bale? Honek grisez ez dira agertzen. Grisez ez dira agertzen. Trellok ekiditu egin behar da, ze datuak uetik kanpora ataratzen ditu, eta Padlet, beharrean hobeto digipad. Hori dago PDF-an dago, eta hau berdez jartzen da. Orduan, lehen esten da kolaborazio tresna, arbela digital bisa, digipad erabiltzea. Eta bestela kolaborazio gisa, Google Drive. Segaitik Google Drive, lehenengo puntuan saldu dudan honegaitik, arrazoinegaitik. Zaintzarako edo dokumentazioa gordetzeko, jarrian nuen Drive, OneDrive, Dropbox, Mega. Bueno, Drive bereko apustua, berriz ere, lehen puntuan aipatutako gaitik. Dropbox hori dago, gomendatzen da beste webgune honetan sartu eskero, hemen, grado D edo jartzen dio, vale? Eta, ez nuke gomendatuko, vale? Beste aipatuta daude. Eduki digitaletan, hemen jarri ditu Google Docs, Google Word, hombre, Free Office, LibreOffice edo OpenOffice erabiltzea, posible da, hau PDF-an dago berde bezala, eta halaber Google Docs ere, segaitik, lehenengo puntuan aipatu dugu dalako, bai, Googleeken eta Eusko Jaurlaritzaren arteko akordio honen inguruan. Aurkezpen irudi ikusentzun, infografi edukiak sortzeko, Canva, Genially, Microsoft, PowerPoint nion jarria, aldatzen dut, eta jartzen dut barriro ere Free Office, LibreOffice edo OpenOffice, Google Presentaciones Googleena dalako, eta PDF-an Palono Studio agertzen da, bale? Beti ere Canva ekiditzen saiatu behar gara bere datuak uetik kanpora doaz eta. Informazioa antolatu kudeatzeko, Drive,
OneDrive, Evernote edo OneNoteen artean, Google Drive erabiltzea gomendatzen dut, eta Evernote beti ere ditu webetik kanpora doazelako datuak. Irakaskuntza eta ikaskuntza blokean, Drive, OneDrive, Teams edo Padleten kasuan, Drive, lehenengo Drive gomendatzen dut, lehenengo puntuan aipatutakoagaitik, eta LMS plataformetan ez da agertzen ez Moodle, ez Classroom inon. Baina Moodle gomendatzen dut erabiltzea segaitik, segurek ikastetxearen kasuan, ikastetxeko zerbitzarian dugu. Eta beraz, hau da, odei pribatu bat, non guk kudeatzen dugun bertako informazio guztia. Beraz, Moodle gomendatzen dut. Vale? Nire kasurako, nago beti ere, da nire herramientak horregatik nire kasurako nabila egiten. Ebaluazio eta feedbacken kasuan, Google Forms Cooperative edo Kahoot nuen, hemen Kahoot posible da erabiltzea, hau berez, horia da, baina bai dauka aukera bat modu anonimizatuan jolasteko, bai, edo parte hartzeko, hau da, kode bidez, hori posible izan daiteke, eta Google Forms erabil daiteke ere, bai, deukogulako, lehenengo puntan aipatutako argudioak. Vale. Learning Analytics tresnak, egia esan ez ditut erabiltzen, hemen jarri dituen Moodle eta Google Analytics, bai, baina, bietatik, Moodleek duena gomendatzen dut, lehen esandako bezala, ikastetxeko zerbitzarian dagoelako. Vale. Ikasleen ahalduntzaren inguruan zer, bloke honetan? Hemen dut Google Translator, DeepL, Elbillar, edo itzultzaile neuronala, bai? Google Translator posible da, ze bakarri da idatzi eta itzultzen du, eta ez baduzu sartzen datu pertsonalik ezara registratu behar, posible litzateke. Elbillarren pribatutasun politika irakurri dut, eta hau irakurri ondoren nik berdea jarriko nioke, hemen dago publikoa da, argi azaltzen du, bai? Nire kasuan nik uste dut berde badala, bai? Itzultzaile neuronalaren kasuan, kasuntan ez dut aurkitu pribatutasun politikarik, eta Eusko Jaurlaritzaren dela jakinik, eta ez enpresa pribatu batena, hemen berak zuzendu dit, bai? Berdea jarriko nioke ere. DeepL-en kasuan ordea, irakurri dut pribatutasun politika, eta naiz eta Alemanian izan bere zerbitzaria argi dio ez erabiltzeko datu pertsonalik, bertan. Eta informazioa banatu daitekela beste erakunde batzuekin. Beraz, gorria jarriko nioke, ez dugu erabiliko. Baditugu nahikoa goian. Ikusi entzumen arazoetan, honek entzun izan ditu naiz eta ez erabili, segunerokan ez ditut, ez jat inoiz behar izan hori sortatu. Bai? Eta edukean hitzetara kanbia eta jenalinen ordez, FreeOffice, LibreOffice edo OpenOffice erabiltzea gomendatuko nuke. Edo, beti ere, Google ere, hor dago, Google presentaziones aukera. Azkenik, ikasleen gaitasun digitaletan, alfabetazio informazional edo mediatikorako Khan Academy eta Google Scholar nituen jarriak, Khan Academy ezin daiteke erabili, eta gorriz jartzen dut, eta Google Scholaren kasuan, hau berdez jarriko dut, hau lehenengo puntuan aipatu dudana. Edu digitalen sorreran kasuan azkenik, Scratch eta Canva Prezi, Canva eta Prezi beharrean Scratch lehen etxiko nuke animazioetarako, eta software espezifikoan SolidWorks eta Tinkercad jarrean nuen, guk SolidWorks erabiltzen dugu gelan, Tinkercad ez dugu erabiltzen, beraz kendu egin dut, eta ikastetxeko PC-an instalatuta daukagu danok, eta ez da ikasle batek ez da bere erabiltzailerik sartu behar, ez da ezer egin behar, ez da lainoan artxiborik egon behar, eta dana funtzionatzen dau lokalean. Beraz, oneri berdea jarri diot. Ze berez, informaziorik ez doa une baten bez inora. Eta hau honela eginik, eguneratu dut nire bilduma digitala, bai? Eta ikusten denez, gutxiago daude orain, lehen aukera zabala zen, baina orain ja pribatutasunak aztertu ondoren, hau izango litzake zilegiago, bai? Hemen daudenak dira aipatu ditudanak, kendu ditut lehengoak eta orain hau izango litzateke. Beti ere, kontutan eduki behar dugu. Irakasleak erabiltzen duenean, gomendioak, beti, ikastetxea gomenditatako aplikazioak izatea, adibidez Moodle bat, bai? Edo administrazio edukatibo batek, adibidez Eusko Jaurlaritzak, gure kasuan Google eskaintzen digu, bai? Ordenik Google-eko apostu egin dut, bai? Eta beti ere, danean, bai?
saiatu behar gara datu pertsonalik ez erabiltzen. Hori guk ikastetxean oso zorrotz erabiltzen dugu, ez erabiltzea, bai? Erabili behar izatekotan anonimizatuta, hau da, kodigoeran, kodeeran, ez ikasleen izena bizenekin, bai? Eta beti ziurtatuz zerbitzua Europar Batasunan dagoela. Eta, badibidez, ikasleak erabili behar badu, Google Forms batetan edo erabili behar badu Kahoot bat edo horrelako zerbait, beti ikaslearen erregistroa saiatu behar gara ez deitela egon. Orduan, egiten dena da anonimizatu. Ikaslearen erregistroa behar bada, gure kasuan Google bai erregistratzen da, ze e-maila dute, Google Drive dute, eta kasu horretan derrigorra da, bai, derrigorra den kasuan, egingo duguna izango da, gurasoeri informatu, adin txikikoen kasuan, bai, zer egingo dan esanez aplikazio horrekin da zertarako erabiliko den euren baimena jasotzeko. Informatu eta baimena eskatu. Eta hau da nire atasa honen lana.